Egunon ikusle maitagarria. Gaurkoan, OLR-ko barrenean murgilduko gara. Goazen! Kaixo, ni Ilargi naiz, youtuberra, baina horren aurretik nire lagunen laguna. Nire pasioa, Euskal Herriko herri txikitako zinemagintza kultura sustatzea. Gogoratu nire kontura harpidetzea eta kanpaitxo hori ematea niri buruzko berririk ez galtzeko. Gaurko lehen geltokia, OLR-ko antolakuntzako kide baten etxea izango da. Ozen baten. Hombre, enotzen nahi goiz espero. Justo ontsi armosekin arrapostazue eta beroketak hasi bina izo OLR-erako. Torri, pasau. Esforzo Ferrari, il ragazzi di la Orizzonte. Ciao, bello. Apunto antolakuntzara. Venga ba, apunto antolakuntzara. Animao. Eta aurkezle aldetik? Zela egiten duzue? Nahi bozu ni izanik? Ze egiten du casting bat... Listo, hola, ondo entzuten duzue? Vale, ongi etorri, danoi, 16garren OLR-ko diseinora. Baldi... No, txubalixo izitako. Ei, izura naiz, barregarrixa naiz, malkoko bajistia naiz, eta ongi etorri. Aha, eta ze geixo? Bai, bueno, eta ikustezu moan, dakudana oso ondo preparauta soinu teknikarixekin eta informatikoakin zatzenean guk aurre transmiti bilen du. Eta ikustezu moan, daku pertsona bat oso involukrauta ikasketa goi mailako nivelakin. Ikustezu moan, bakarri retransmitieko ebilen dana, eta... Hemen atzean, OLR-ko aurten biziko epaimaia aurtengo irabazle. Garaie, lehen sariaren jabe izango dena pentsatzen ari dira. Berosen hitzetan, lan hau, burubelari egiten dute epaimaiek. Ziurtatu gaitezen hori egialde, zatozten irekin. Hasta la rueda girando y los corazones palpitando. A ver, señor Tenda, Dwingy Urtenda. Aizea, ez. Zein? The Push Brothers? The Push Brothers. Pero, ze baldintza putetxu gune, ze hon noche amerikana. Ez ditu zen noche amerikana izamurra hok, bitu. Ya está, ahí. Ba, bete urteroko moko keja. Betiko.